Rose and flows of angel hair, and ice cream castles in the air, and feather canyons everywhere. Looked at clouds that way. Dolua, atxekabea, mina. Bereziki norbaiten heriotzak sortzen duena. Horra hiztegiak zer dakarren doluari buruz galdetuzkero. Gaur egun inoiz baino gehiago hitz egiten da doluari buruz. Nahiko alda, gutxiegi behar bada. Gehiegi agian, tratatu aldaiteke dolua, tratatu behar alda. Norbaiten heriotzak norberarengan sorturiko atxekabe hori modu egokian eta ez desegokian igaro dadin. I've looked at clouds from both sides now, from up and down, and still somehow it's cloud illusions I recall. I really don't know clouds. Erantzunak urranditan. I've looked at love from both sides now, from give and take, and still somehow it's love's illusions that I recall. I really don't know love. I really don't know love at all. Dolua da prozesu bat, eta hasten da edozein galerakin, ezta? Izan like heriotza, baina izan like bestelako galera. Izan like bikote harreman bat apurtzia, lan baten egotia 30 urtez eta bapatia nere bat egotia eta kalera joatia. Iñaki Peña medikua, dokumental bat zuzendu zuen doluari buruz aulki hutsak izenekoa. Gaur Iñaki izango dugu gidari doluaren eremu zabal sakonean. Atezinio gehiago emotia honetan noski osasuntxoa dela. Zibilizazio gizarte bateko garapen indikadore bat. Orain arreta ipintzen ari gara. Gure lehen protagonista zuzena Nestor deitzen da, derioztarra. Kepa eta Areneren aita, seme-alabak gaixotasun berdinak jota hil ziren. Orain Inar izeneko semea dute Nestorrek eta Arantxak. Cherokee Louise is hiding in this tunnel in the Broadway bridge. Nestor, zeintzuk osatzen dute zure familia? Nire emaztea eta nire hiru seme-alabak, Kepa Arene eta Inar. Kepa eta Arene hilda daude, baina familiaren parte dira. Zure familiari buruz hitz egitean inoiz ez dituzu ahazten Kepa eta Arene? Ez. Ezin dugu. Eske gu gara 5. Ez dakite, batzutan inoiz galdera hori egiten diate, ez? Daukazu seme-alabarik, ez? Ta nik bai, zenbat 3. Baina gero, normal hitz egiten duzu bati buruz, bizik dagoena Inarrez. Eta orduan ja, azten da, konturatzen zara arraroa dala, ez hori, ez? 3 seme-alaba dituzula esatean, igual batzuek pentsatuko dute pertsona honek oraindik ez du gainditu gertatutakoa. Baina zuretzat, seme bakarra duzula esateak, hori traizioa da beraientzako edo? Claro. Daukatzea ongoz balira bezala, eta egon dira, bere bizitza oso laburra izan da, bakoitza 5 urte bakarrik bete zituen, baina bizirik egon dira gurekin, orduan. Last year about this time we used to climb up in the branches just to sway there in some breeze.
now the cops on the street. They want Cherokee Louise. Gaixotasun neurodegeneratibo batek hil zuen Kepa seme nagusia. Printzipioz, gaixotasunak ez zeukan zertan arene erasan beharrik. Eta Keparena gertatu zenean burutik pasa zitzaizuen inoiz. Areneri ere gertatu altzaio? Hombre, bai, buruan geneukan, baina medikoek hasiera batean esan ziguten que no, que eso no era posible. Que no era posible. Jo, que no era posible. Eta gau, ja, un batean ja... Que zuen jara hori... Atake bat, orain eta ya está, no? Eta ja, konfirmatu genitu, osea, zutenean hori, ja izan zen. Nietzat hori izan zen momenturi gogorrena. Nik nire barnean zuten nuen, bueno, bintzat harine dago eta ondo dago, ez? Gaixo, osea, ez dago gaixo, ez? Hori nire burua esaten nion, ez? Eta orduan... Arantzak esan zidanean, orduan ninengoen bertigoekin, hasi nintzen, bueno, gaixotu nintzen, torri zitzaidanean etxera esan ez, que las pruebas decían que también tenía, bueno... Hor bai izan zala... Egunik gogorrena niretzat. Ni gogoratzen dudan egunik gogorrena. Txeka, hor ja mundua jausten zaizu. Ez da bakarrik berriz baizik eta orain zer. Garene galduko dugu, eta zer. All the doors are locked. God, she can't even come to our house. But I know where she'll go. To the place where you can stand and press your hands like it was bubble gum. And that's why you don't understand, my friend. Cherokee Louise. Alaba baten heriotzaren zain gelditzea, hori zer da? Bizitzan gertatu alzaizun txarrena? Bai, gaina, hor bazenikien, ja, medikoa esan ziguten, ya está, no? O sea, morfina, ez dakiz zer, lo que ella aguante. Orduan da, denbora, itxaron, berendoan egon, eta ikuste ba, nola, bizkana, Ba, ibaten zaio bizitza. Eta, bueno, arenena esan oso gorra, aguantatu zuen. Osa, medikoa esaten zuten, jode, está aguantando, la tía. Osa, gu gustora geratu ginen gu berarekin bakarrik, ez. Keparekin izan ezberdina hospitalean, una historia muy... Hemen behintzat, bueno, zaudezu, eta zure etxean, bere gauzekin, ez dakit, beste modu batean. Nestor, zer da zuretzako dolua? Nola definituko zenuke? Dolua. Definitu, ez dakit, niretzat dolua da, nola enkajatu galdu duzun norbait. Ze alde bajo. Barkatuen. Gaixotasun degeneratibo berberak jota lehenengo Kepa eta ondoren Arene hil ostean, galdera logikoa da. Zergatik joan ziren Nestor eta Arantxa hirugarren seme-alaba baten bila gauza bera gerta bazekiokeen. Detaileetan sartu gabe, erantzun modura esango dizuegu, medikuek modua ezarri zietela gurasoei hirugarrenez gerta ez zedin. Cherokee Louise is hiding in the tunnel in the Broadway bridge.
Nik Josebaren gertatu aurretik, banituen aitare hila neukan, kasik aitatzat neukan osaba bat ere bai, baina bere mina ez dagoen egin zer ikusirik. She's in a place where you can stand and press your hands like it was bubble bath. Dust pile high as me down under the street. My friend, Cherokee Louise. Agustin Arkizia Markinarra Joseba zenaren aita dugu. Josebak buruaz beste egin zuen 17 urte zituela. Antinaturala izateaz gain, suizidioak baditu berarekin baita ere beste ezaugarri berezi batzuk, eta ez dakit horre komplikatzen duen, baina gure kasuan behintzat guztiz ezusteko izan zen, ez zeukan alerta egoeraren bat sortzezaken inolako osasun arazorik, suizidatuen artean badago portzentaje bat, 15-20 edo inolako arazorik ez duena, eta arazorik izan ezarren ere, momenturen batean bere buruaz beste egitea erabakitzen dutenak, ez? Horrelako zerbait gertatzen denean, hain gaztea izanik, Joseba bezala halako mutikoa, bizia, alaia, proiektuz betetako mutil bat, ze pentsa dezakezu, etorkizunari begiratzerakoan, galdera ikurrez betetako etorkizuna baldin badaukazu, zalantzaren bat izan dezakeela. Justu kontrakoa zen, bere egutegian begiratu besterik ez zegoen, ez? Hau gertatu zen martxoan, eta berak abuztura arteko inguruko jaiak eta sartua zeuzkan besteak beste, ez? Normala den bezala adin horrekin, baina tira, horrek esan nahi duena da, berak proiektu eta ilusio pila bat zeuzkan, eta batean bere bizitzari amaiera ematea erabaki zuen. Istripu bat egondanean, suizidio bat egondanean, hilketa bat egondanean, papateko oie guztiak bakoitza bere baldintzekin eta izaten dira dolu askoz txarragoak, askoz zailagoak, eta normalean profesional batekin kudeatu beharrekoak. Zoritxarrez, suizidatu ondoren bere inguruan gelditzen garen ontzako ez dago eserre, eta, klaro, osasun zerbitzuetan gu ez gara gaixoak, berez ez daukagu, baina min handia pairatzen dugula hori esan dizazuket. Eta urtea joan urte etorri ikusten duguna da, zoritxarrez jendeak, gazteak suizidatzen jarraitzen dutela. Eta horri aurre egiteko garbi dago isiltasunaren politika honek ez gara matzala inora. Hori aldatu beharra daukagula. Eta izango balitz, isiltasun batean jarri, hitz eginez eta batean konpontzen dela, esango nuke, guri gertatu zaigu, baina tira, bidea egokia hori izan daiteke. Suizidioak gaur egun dauzkan datuak benetan kezkagarria direlako. Iñaki Peñak azalduko digun moduan, ezagun da doluak badituela bere faseak, denak jarraian bete beharrekoak nonbait. Beti ez dira matematikoak, eta azten da, lehenengo fasea da xokarena. Ni behintzat guztiz blokeatuak gelditu nintzen, ze nik Josebaren gan inoiz ere ez nuen pentsatuko hori. Claro, gero irakurtzen hasten zareanen esaten duzu baina mutiko zera baldin bada, hau da, impulso handiko mutila baldin bada, hori ere momenturen batean, impulsibidade handikoa zen, hori egia da, baina horre bakarrikan ezin dezake arrasto bat esan, haizu honek hau egiteko arriskoa eduki ezake. Hor nire kasuan behintzat guztiz blokeatuak gelditu nintzen, ez? Xok horretan egoten zara odei baten bezala. Benetan, etzar konturatzen benetan gertatu danaz. Eta espero duzu edo zen momentutan atetik sartzea pertsona hori, galdutako pertsona hori. Edo deitzea telefonoz. Edo ametsak euki eta hori guztia. Da, nazmena handiko fasia. Zigorril eta berehala bi helburu jarri zen izkion zure buruari. Hil eta ordu gitzira bi gauza oso argi nituen. Bata zala terapiara joatea, eta bestea esan negutzuk eukiko da urte eta piku ibiltzen hasi berri egongo da. Datorren udarako menperatu behar da bigerik eta ni apurtzu bat lasaiago edo, eukiala izateko segundu bat, oso gertatzen bada, bata itzi eta bestearen gana joateko. Cherokee Louise. Leire Cañada Alargun gelditu zen duela 5 urteko udan. 3 seme-alaba ditu. Aita hil zitzaienean 4 urte, 2 urte eta 5 hilabetekoak. Zer gertatu zen uda hartan? Egun batetik bestera,
nire bikotea korrika egitera joan zan, itzuli zan, hasi zen umeekin jolasten ohean edo, eta bihotzekoak eman zion, eta esen atera. Zigor hiltzenean nagusitu zitzaizun sentimendua zaintzen, tristura, haserrea, ez dakit gorrotoa. Tristura eta bakardadea. Bai. Inguruko jendeak uste du isiltasuna izan daitekela zuri min ez egiteko bide bat. Eta nik uste hori horrela dela, eta oraindik ere horrela jarraitzen duela izaten. Alegi, ez dut aipatu ere egingo, ze Joseba Hitza aipatzeak, mina handia egingo diotelako, ez? Isiltasuna niretzako da suizidioak sortzen duen kaltea areagotzeko zerbait, ez? Nere ustez behintzat, ze ustekabean suizidiatu izan den personaren presentzia agertuko zaigu. Eta agertuko da uste ez dugun momenturen batean. Izango da abesti bat agertzen delako, edo egun sentian, iluna barrean, zerbait edazten hasten zarenean, orduan aurrez aurre begiratzeko gai izan espaldima zara, gerora horrek nire ustez behintzat ondorioak izan ditzake, ez? Bakardadia da, justu doloantzako gauzarik okerrena, zure baitan sartzen baldin mazara eta etzarenean errozen otzen eta gelditzen baldin mazara xok, hasierako xok fase horretan betirako. Seme-alabak galtzeak ekarri zuen doluaz gain, zuk deskribatzen duzun gizartean aurkitu zenuen tabua ere sufritu behar izan zenuen orduan. Bai, eta ondino, orain jarraitzen dugu. Zaila da horretaz hitz egitea. Zaude hor, hitz egiten, zerbait hartzen, eta azten dira bere seme-alabetaz hitz egiten, eta zuk ere azten zara hitz egiten zure seme-alabetaz, tan esaten zunean, kepataren, mente, xilek. Heriotzana oso gauza gogorra da, eta izutu egiten gaitu, eta blokeatu egiten gaitu. Momentu hartan guk norbait etorrita adibidez egotea besterik gabe, nahikoa da, baina eskatzen duguna asko da, nik badakit. Gure ondoan egotea jakinikan hortartan dagoena horrelako heriotz gogor batek sor dezaken mina eustea dela, euste hori, oso konplikatua da. Zergatik uste duzu, isiltzen direla? Nik uste dut, dala alde batetik, pentsatzen dutela, mina egiten dutela, hitz egiten badugu horretaz, eta ez dira konturatzen alrebez, guretzat oso importantea dela honetaz hitz egitea, ez ukatzea. Eta bestalde batetik, nik uste dut, orokorrean, ez dakitela. Amarekin hitz egiten zenuen batez ere, gaiari buruz? Nik uste dut jende egitziga, horretarako gehiago jo nuela profesionalen gana. Heriotzaz berba egitea gizarte honetan oso tabua da. Eta gaur egun bebai batzutan jende askorekin ezin duzu hitz egin. Zigorren lagunekin beba eta nire hasiren lagunekin hitz egiten duzu gaia eta berehala aldatzen dute. Berehala ikusten duzu ezero dagoela. Eta ez duela heriotzaz berba ingure. Edo doluagaz, azken batean bebai hitz egiten duzun jendearentzako bakoitza gure dolua dekogu. Eta hortan igual niretzako dolua era batetan zen, baina aldi berean hitz egiten negoen pertsona bebai bere dolua zeukan, bere galdera edo gaia aipatzea bestearen bilurrak eta dana salaratzen dotzuz. Eta zure sentimendua, zure emozioak. Orduan orokorrean jende gehienak ez da gure. Azkenean, zure bazarik handiena da, zure inguruan, egotia jendea benetan maite zaituna, eta naiz eta aditua ez izan, eta naiz eta igual liburu asko irakurri ez izan, baina bakarrik intuiziotik, eta bihotzetik, eta maitasunetik, posible dutzuna lagundu ikaragarri. Jendean 80% egiten dagoena. Hombre. Api. ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué tal el verano? Bien, ¿vosotros qué tal? Corto. Pues como todo lo bueno en esta vida, majo. ¿Qué? ¿Qué tal el enano? El enano con su madre al cine ha ido. Sí. ¿Qué tal ha pasado? Bien. Sí. Verano bien. Cansados hemos vuelto. Al final, una semana en el Pirineo, otra semana en Gerona, autocaravana otra semana. Hombre, es que encima os metéis una paliza de kilómetros que para qué las prisas. Sí, ¿qué has conducido tú todo el rato? No, Arantxa también. Pero es un poco pequeño, acostumbrado al otro que era grande y... Joder, es que el otro era un tanque. El otro era un tanque.
¿Qué tal el día del cumple de Arene? Bueno, bien. Bien. Bueno, bien, ya sabes, un día... Un poquito más duro. Hombre, pues, que no lo celebras, pues piensas un poco. Un poco más. Umeak hiltzea gertatu egiten da. Lehenengo munduan be bai. Osa, pentsatzen dugu medikuntza kalduela gauza guztiekin, baina zoritxarrez, umeak gaixotu egiten dira, minbizia dago be bai, eta bestelako gaixotasun degeneratiboak eta izugarri horiek, baina hori tamalez, naturala da be bai. Naturala ez dana, da hilketa bat. Istripu bat. Suizidio bat. Baina bestiak, minbizi infantila, gaixotasun kabroi horiek guztiak, osea, horiek tamalez naturalak dira. Pues sobre todo que si estaría ahora, como sería, estaría quejándose, que es verano, Estaría que no puede tope. hacer una fiesta con los amigos, que no sé qué, yo qué sé, ¿no? Con su bikini Estaría rosa. entrando en la adolescencia, Estaría petarda. me imagino que Y sería... además con el carácter que le pintaba, madre mía, hubiera sido... Eso decíamos en el Chayó, que de bueno nos hemos librado, porque la adolescencia de esta iba a ser de traca. Era cañona la tía, madre mía. Qué Traca, pasada. Gai izatea, farra egitea pertsona horren maniei buruz, edo esaten zituen xeleberkeri buruz, edo gai izatea familian katarsi hori egiteko humoretik, ez? Inkluso humore beltza erabiltzea, zergatik, ez? Yo soy seco. Entonces, aunque sí lo viví muy de cerca, evidentemente nada que ver con el grado de implicación que han tenido ellos. Pero nadie de nuestro entorno que no haya pasado por esto se puede ni siquiera imaginar por un segundo el dolor que supone esto. Y que no pasa. Y pasan los años, y se suman los años, y sigue doliendo. Se les echa mucho en falta. Horrek ez du esan nahi, malkoak ez diren egongo, osea, edo tristura, edo... baina ja modu kontrolatu baten, ez? A todo mi entorno que me conoce, yo hablo de que vaya Arene constantemente. Porque además lo siento muy cerca. Yo a las noches cuando duermo, muchas veces, mi pareja dice que me río mucho y es porque sueño con ellos. Yo noto que me están acompañando. Será una sensación, no será verdad ni será una realidad, pero a mí me sirve de... Por lo menos no se han ido. Algo me queda ahí. Y a mí es lo que me ayuda. Cuando te ven con todas tus emociones a flor de piel, cuando ven tu dolor, cuando ven tus lágrimas, la gente ante eso todavía no sabemos muy bien cómo reaccionar, nos da como miedo. Jende gehiena desagertu egiten da. Eta horrek ez du esan nahi, bueno, pues ez dutela, igual alderantziz, osea, zure mina ikusten dabe eta hain bortitza iruditzen jakie, ezin dabela aurrerik egin, ez, horreri. Baina alan dabe, beti egongo da norbait, gelditzen dana. Igual hiletan egon ez dana. Eta errepente jasotzen duzula WhatsApp bat, eta hori da, edo posta elektroniko bat, edo bizita bat. Bizita bat errepente agertzen da pertsona bat, tak. Pertsona horiekin gelditu. Bizpairu dira. Es que ¿sabes lo que pasa? Que cuando una persona te habla de sus sentimientos y se pone como me pongo yo, la parte que te está escuchando se siente como un poco como desprotegida. ¿Y qué hago yo con todo este dolor y con toda esta emoción? Umeekin batera egin duzu negar? Bai. Onuragarria da? Nik uste dut, bai, azken batean eurek ikusteko triste zauden, negar egin daitekela eta gona dela. Bai, nik uste dut onuragarria dela. Egia da, ez dut uste negar egin nuen guztia, euren aurrean egin neuanik. Baina euren aurrean egonda triste banengo eta negar egiteko beharra banuen, negar egiten nuen, bai. Todavía estaba llorando a Kepa cuando te dan lo otro, ¿no? Y entonces te tienes que preparar para atender a Arene, para cuidarla, luego encima viene Inar. Entonces es como que... Yo sí tengo la sensación de que con Kepa no estuve a la altura. No... Me sobrepasó, no fui capaz de entender de qué era.
Entonces sí que tengo la sensación de que Kepa, pobrecito mío, cuántas veces le pido perdón, de que no fui capaz de estar a la altura, de hacer todo lo que podía haber hecho. Gaixotasun degeneratibo horietan, azten direnean funtzionalki oso menpekuak eta ezin da benean euren kabuz ez dakiz zer. Galera funtzional horrekin, bakoitzarekin, dolu txiki bat egiten duzu. Eta poliki-poliki egiten dituzu dolu pilo bat. Eta joten zara, irudikatzen zure bizitza pertsona hori barik. Las horas más felices de la semana. A pesar de que semana a semana el deterioro era más visible y se veía que la enfermedad se la estaba llevando poquito a poco, cada minuto que pasaba con ella era un regalo de la vida que tengo guardado y que le agradezco. Y que siento mucho no haber podido disfrutar de Kepa como disfruté de Arene. Y lo siento muchísimo, y sabe, porque se lo digo todos los días, pero le agradezco lo que me enseñó para poder hacer por Arene, y si están juntos, y ojalá que sí, se lo estará diciendo, porque yo le decía mucho a Arene y le sigo diciendo mucho a Arene. Dile a Kepa que lo siento mucho, que no supe estar a la altura, pero contigo lo intenté, y ojalá sepa todo lo que le quise. Rows and flows of angel hair and ice cream castles in the air and feather canyons everywhere. I've looked at clouds that way, but now they only block the sun. They rain and snow on everyone. So many things I would have done, but clouds got in my way. I've looked at clouds from both sides now, from up and down, and still somehow it's cloud illusions I recall. I really don't know clouds at all. Moons and Junes and Ferris wheels, the dizzy dancing way you feel as every day. Ikusi dozu? Bai, ze handi. Nahi txiki landatutik orain, Jo, bat. gora eta gora. Benetan, pilo bat izen da. Guke suertiokin dugu dolue ahal izan dugula bizi beragaz. Da bera partizipe egin, beran dolutaz. I've looked at love from both sides now, from give and take, and still somehow it's love's illusions I recall. I really don't know love. Bermeo herrian gaude orain, bertakoa zen, bertakoa da Ibontxu, leuzemiak jota 6 urte zituenean hiltzen umea. Bitxorren semearen heriotza duela 4 gertatu zen. Ez dakit zelan esplike, zien momentuek, hauri dana emotekuek, ustutekuek, bezarkada 1000 emotekuek, aprobetxateko. I really don't know love. Bera egoten zandan momentu guztizetan jaten, pintxeten, orduen, berak ikasi batzu geixori dauela, badaukala injarrik da badako umorerik, guk berari bueltatu bizantzagun horrek injarrak, horrek barriek, horrek mozuek, horrek maitasunek ez. Gogoratzen naiz, ametsetan egotea eta bat-batean sentitu nuen norbaitek mugitzen ninduela eta ni horrela esnatu nintzen ikaratuta eta aita eta iraia goazen ja gertatu da eta etxera heltzean ikusi nuen Ibon, gainera superheroi jantzita eta ez dakit ze emozio zen ora, baina hasiera batean ikaratuta gelditu nintzen, baina gero ikusi nuenean bere aurpegia olako como ez postasun aurpegiarekin, baina bai bake edo
Horrekin eta lasaiago gelditu nintzen eta esan nuen, bueno, tristura sentitu nuen ikaragarria, hori argi dago, baina gero esan nuen, berak badaki asko maite izan dugula eta maite dugula oraindik, segurekin dago eta... Bai, hil egiten da gau batean, beran amagaz, loitzen, beran arpize ikusitze ondo juntzen, posik juntzen, ja maitzu zauen beran zereginak hemen munduen, da, bueno, ni beti dinotelez, da, familiz den beti dinogulez, beran galaziera juntzen. Da, bueno, hor duen azten da utxunea, hor azten da etxeko gela bat utxik, hor azten da samamesera lehenengoko bidarra zuti eta ez egotie, hor agertzen da beran lagunek jaunartzea itxi eta bera ez egotie, hor agertzen da kolegizoko lehenengoko, ez da, beti da lehenengokue, bai, bueno, segidin bizu eta albasun hori, ni beti inot, konta irrifarre bat egaz da intzarragaz, hobeto. Oso importantea da, xok horretatik lehen ateratzeko, errituak egiteko. Eta errituak gure kultura kristauan izaten dira hiletak, ez? Hiletak, lurperatzea, erraustu, hori guztia, errautsak bota ez dakin nun, hori, bueno, ez da asko luzatu behar. Lehen konturatzeko benetako dela, ez dela bueltatuko pertsona hori eta hori guztia. Urrengo fasea izango zen negazioaren, aukapenana. Ja, etzagoz nazmen fase horretan, jabetu zara galera hor dagola, baina hain mingarriza da, gainditu egiten zaitula, eta hartzen duzu kognitiboki edo aktiboki, hartzen duzu jarrera bat ukatzearena. Hori ez da gertatu, eta orduan konportatzen zara, gertatu ez balitz bezala. Urrengoa ja, nahi eta nahi ez, da konturatu zara hori dagoela, baina onartzea. Eta onartzen badin baduzu, kognitiboki eta bar, dator sufrimendua, bete-betean. Hori da ebitatu nahi izan duzuna, baina konturatzen zarenean benetako dela, orduan hasten da mina berriro eta benetan. Minik okerrena. Horti pasatu behar da. Gelditzen da azkeneko fasea doluarena, min hori guztia pasatzen dozunean, eta onartzen dozunean modu serenuan, serenitatetik, eta angustiak eta alde batera utzita. Gai zarenean ja, pertsona horretaz gogoratzea, angustia barik. Ezin larri min hori barik, izugarrizko min hori pasata. Incluso humorez. Bueno. Eta, karo, nire lagunek nola zauten hauten, analila. Erazten diotetan alila. Alila. Lila ikusten duten dana ekartzaizu. Eta gauzago bandikan etzekiten nian neska da mutila zen, txurila. Dolu perinatala bebai. Ohikoena da lehenengo munduan ondo jaiotzea. Baina tamalez, lantzean behin, gertatu egiten dira. Dolu perinatala dio Iñakik. Hau da, erditu aurretik amaren sabelean hiltzen diren umeei egin beharreko dolua. Silvia eta Jose Mari dira argia ikustera ailegatu etzen Jare alabaren gurasoak. Bitxu, ganbaran egon naiz eta atera ditut gauza batzuk. Bueno, hau beti ukitzen den erekin. Hau da, nire amak erosi zion pijamatxua. Eta honekin. Erakusteko ikarri zozu? Bai. Honekin asko konektatzen dut. Eta horatzen ziago Karmelekin zian. Karmele Arbelaitzek, itxuse poritxa. Oso poritxa. Itxuse poritxa. Eta da, neria, bai, hau nire amak prestatu zian, baina nik erabilin nuan, da nire nahiak bai. Eta gero Maria Luisak izena. Bai. Bere gelan ipine behar genuen. Maria Luisak ekarri zigun Madridetik. Eta bai. Txupete txikia. Eta bai. Zenetan alila ipine behar nion.
nik guain behitu ezaket, baina guain dala gutxi arte ezin nuen behitxu. Ezin itxun ikusi gauza horiek. Osea, itxezian, horrela. Ni bain ez dut lotura egiten gauza hauekin. Lotura gehiago igual tortze zaizu de repente burura. Nolakoa izango zan, nolako gauza, ikustezu neskatxo bat kalian da de repente tortze zaizu burura. Nik bai egiten dut, ni egon nintzen prestatzen. Azkenean lagunek nire amak ekarri ziazana, nire lagunek nintzia ben hauek. Bai, niretzako bada lotura handia. Baina, bueno, guain behintzat negar egin gabe ikutu ditzazket. Horein dela 2 urte, 2 urte terdi edo, aurduan gelditu nintzen, ja 41 urtenen azkanian. Ez genuen espero, urte pila bat pasatu genuen bila, eta gutxien espero genunean, etorri zen. Segulako posa eduki genuen, orduan aldia oso politxa izan zen. Azkenengo bilabeteak reposon pasatu nituen, egun baten, pixka errara xamar sentitu nintzen, goizian, eta gero konturatu nintzen, ez nula sentitzen. Baina, gero, igual umia egote zen ordu batzuk emoitu gabe, eta beste batzutan asko moite zen, jarri zioten ekografuak eta gauzak, eta ez zioten pultzo bilatzen. Bat haupagarik etzakala. Eta mundua bera etorri zitzaigun, negar eta negar, ezin genuen sinistu. Nik erditu arte guen dikan pentsatzen nuen, ekografua gaizki zagoela, eta ezkezin eskua zen hori gertatzea. Eta sekulako mina, sekulako impactua. Askotan etortzen zatu burura gainera momentu hori. Karo, zezate izue, umi aukin behar dezu, erditu behar dezu. Jare jaio zanean, gero auki benuen aukera berakin egoteko, besotan eukitzeko, eta hori oso garrantzitsua izan da niretzat batez ere, oraindik sentitu dezaket, umia, nire besotan. Just before our love got lost, you said I am as constant as a northern star, and I said, constantly in the darkness, where's that at? If you want me, I'll be in the bar. Gure umia hortza guala ikustia, ez? Benetakoa zala. Baina, denetikan entzun dugu. Igual fuertiena, bueno, eskerrak ez dezula ezagutu. Eta ostras, nola ez detela ezagutu. Eta hasieran dana sinisten dezu, hasieran zaudein blokeatuta, eta esatezu, bai, egia, eskerrak ez detela ezagutu. Eta ostras, nola ez detela ezagutu. 8 hilabete nerekin egon da, egunero berakin hitz egiten nuan, edo beste batzuk, ukeko zu beste bat. Ez dakit, kotxe bat izorretzen baldin mazatzuk bezala, berdin. Edo, igual 2 hilabetetara edo, eskerrako eto zaudela, arpegi bat zen eukan, eta lagun batek esan ziren gainera, ze zaila zurekin notia, oso seria zaude. Eta momentu hortan zatezu, ze gaizkiten nahi izen dana, ez? Jendeak nahi du, lehen zu ondo egotea, ez dalako politxa edo, ez? Inor triste ikustia edo, ni nahi nuen hilde egotia. Gero eskaini ziguten ere bai, aztarnak, paper baten kartulina baten ipintzia, baina momentu hortan, esan nuen, ostras, ze krudela, ze fuertea. Eta ez esan nuen, baina gero da mutu initzen. Azkenean jaren oso gauza gutxi dazkat. Argazkiak egotia etxean, arropan bat, zerbait, elementu simbolikoak egotia, nik uste dut beharrezkoa dela. Bai, kostatu zitzaten gela jasotzea, nik bakarrikan jaso nuan, nik behar nuan gauza bat zalako, nik prestatu nuan, Jose Marik entzuan dana pintatu eta armaixuak eta hori dana, baina erropak eta gauza horiek. Ezin ditugu pertsonak ahaztu eta ezabatu. Hori akats bada. Beste gauza bada, gero da neurrisak, ez? Nun dagoz neurrisak, ez? Ikustia etxe baten benetan argazkiz beteta dauzala, armairua ondino arropa guztiekin egotia.
Nik ere naskan errautzak euskan hor, armaixuan, bere armaixuan, eta egunero balorak eta epintzen izkien, Eta esate ziaten, baina ezkezin dezu santutegi bat euki hor. Armairu hori beteta baldin badao zureitan arropakin, ez dozu usten lekurik bestelako pertsona baten arropak egoteko, esate baterako. Baina simbolo bat egotea bere txapela, esate baterako. Ezkegita toki baten, klak, edo bere bufanda, edo bere hori bai. Eta forsatuta bezala, kendu nuan, eta nik uste nik denbora behar nuela. Denbora gehiago behar nuela hor, jare gurekin hor. Eta, ez dakiz santutegi bat zan edo etzan, baina nik hor sentitzen nuan, eta ondo sentitzen lorak ipintzen, eta nik uste goiz egiten du nuela dana. Posible jatzu iruditu, etxe batzuk direla santutegi modukoak, ez? Eta orduan, txokatzen zaitu eta esaten duzu, jolin, pertsona hau ez da atera zulotik eta ez da aurrera atera. Bueno, igual fase baten dago, eta ondino igual guztiz superatzeko igual bakezko fase horretara iristeko igual gelditzen jako zeo zer. Bueno, esan lik. I'd still be on my feet. Errudun sentitu zara askotan? Bai. Errudun zergatik? Jaiotxagatik. Eta gen hori okitzagatik. Zer, nik daukatu barruan gen bat, con un dios sabeke. Eta harentzak dauga gen berdina, eta biak elkartu direna gaitik, orduan. Por los caprichos de la genética, nire bizitzara ekarri dut beriotza. Porque somos una familia de 4 hermanos y la tocaba 1 y 2 veces. Yo no sé por qué, no sé quién ha decidido o qué ha decidido que las cosas se repartan así. Eta botatzen nion erruan nire emazteari. Seme alabak ikusi eta errudun sentitu. Bai. Llegando a casa y dando gracias a Dios de tener una hija sana, y sintiéndome culpable por tener esos pensamientos. Y luego me he sentido culpable de sentirme culpable por tener esos pensamientos. Guk alerta gaurarik ez genokan inundik inora ere. Eta bapatean joan zen, ez? Orduan, klaro, guraso bezala, bai, egiten diozu, nola ez ba. Galdera zure seme joan zaizu, ez da edo zer gauza, zure seme joan da eta ez da etorriko. Noski, suizidio bat igual da, kasu guztien artean, igual okerrenetarikoak, ez? Zer bapatean gertatzen da, euki ditzakezu zantzuak edo abisuak, ala ez? Batzutan pertsona hori saiatu izan da lehenago eta beste batzutan ez. Nahi eta nahi ez, erruak eta norberantzat, izugarriak dira. Oso garrantzitsuak izaten dira eta markatzen dabe, noski. Ni errudun sentitzen nintzala. Eta hori terapian ere asko landu duten gauza bat izan da. Ni errudun sentitzen nintzen, eta mundu guztiak amak esatzen baina nola... Oso zaila da ulertzia, jaren ere barruan zagoan. Eta azkenean niri hil zait. Nik esate zer egin pila zaindu nintzen gainera, pila zaindu nintzen. Baina niri hil zait. Hori oso zaila da. Onartzia, niri hil zait. Nire barruan hildan, ez naiz konturatu, ezin izan dut ezer egin. Oso zaila da. Alde batetikan hori. Bestaldetikan, nire amari deitu nionean, hori zen dut urtikan kendu. Osea, nola esango diot nire amari, nola emango dioten disgusto hau, eta errudun sentitzea, bai. Badakit ezan lan nire errua, baina errudun sentitzea, osea, behitxu zer egin deten. Zer egin dieten ere familikoei, zer disgusto eman dieten, ez? Aber, logikoki, nik ez dakat kulpaikan, baina... Oso ezberdinak gea, bakoitzak aldun bezala bizitzen ditu gauzak, eta, nik ulertu dut, dana ez dela izan behar nik pentsatzetan bezala, nik sentitzetan bezala, eta berak berdin, ez? Igual, egia da, hobeto zagutzen gehala.
dolua amaitzen da, eta zu zara beste pertsona bat. Normalean, pertsona hobe bat. Goen pazientzia gehiago da, bat bestiek. Bai. Ni goain gutxua sarratzen naiz. Baldin bazara pertsona berdina, zure aita gaixorik zegonean, hil zanean, eta gero, ez bada ezer aldatu, ez dozu ezer egin. Ez dozu ezer egin. Horrelako egoera berrio diot, gogor, latz, jasanezin, ulergaitz. Hor, nik uste gure arteko, gelditu garen hiruron arteko harremana asko sendotu dela, Josebaren suizidioak. Gure gaurko azken protagonista Nestorren ondoan eserita duzuen emakumea, Ana da, Beñaten ama. Beñat semea bizirik dago, naiz eta dirudienez, hiltzera kondenaturik duen gaixotasun degeneratiboaren kausaz. Nik askotan Beñat ikusten dudanean, karo, ikuste du kepa. Eta haren ez, orduan da. Edo nork pentsatu aldu, ezke hau niri gertatzen bazait, hilko nintzateke, nik ezin izango nuke hau bizi, orain hau dago, gero zer egongo dan, batek daki, baina bestela zoratzen zara. Eta guk kaletik ibiltzea, umeak gelditzen ziren Beñati begira, beitu ama, eta ama beste aldera begiratzen, ez, ez dakite, ez da ze aurpegi ipintzen, eta hori oso mingarria izan da. Pertsona batek galdetu zidan, zer egin alzuen haren erekin, ez? Zer egin alzuen laguntzeko. Hurbildu beraren gana, eta lastandu edo zan zerbait polita. Lehenengo ez ikaratu, hori da. Eta hurbildu. Aurrera egiten jarraitzeko historia horren gidoia kontatu diguzu, zertarako uste duzu balio duela horrek? Zuretzako eta gizartearentzako. Hemen telebista aurrean kontatzen. Ikasi dudana da, egunera altzetzen naizenean, erabaki zelan biziko dudan egun hau. Haserre, pozik, edo zelan. Eta zein arrazoi dago gaur bizitzeko. Ze askotan, helduko da nire momentua joateko eta beraiekin egongo naiz, ez? Eta, baina bastaratzen ez, eta zera itxeko dut hemen nau, ez? Orduan, erabaki behar duzu. Eta momentu batean, guk erabaki behar izan genuen. Edo bizitza, edo hori hotza, ez? Eta, postua da bizitza. Naiz eta bizitza gogorra izan, eta mina, eta, gauza guzti, eta horrekin ez dut esan nahi beti pozik on barzarela, gaur nago txarto, gaur nago txarto. Eta esan inguruko, txartoa nago, itxi bakean. Biarango nahi ondo, eta listo. Ez dugu konfunditu behar, dolua egitea eta superatzea kolpe hori oroimenarekin, ez? Ez gauz pentsaten, gizaju, ez dakiz ere, ez, geu gatzau, da geu azitzen dau ospatu gauza, geu azitzen dau bidaiatu, geu azitzen dau afari betzan, gabonak zelebrau, dana, geu egoten da. Oroitu, beti oroituko dugu. Objektibo ez da horreta zahaztia, eta aurrera ateratzea eta kitxo. Hori da sartuta dukuguna. Aurrera egin behar da, ez dago besterik, hori oso euskalduna da, badago besterik, badago negar egitea, badago jendeak hitz egitea, badago jendeak zuri entzutea, badago besterik, noski. Aurrera egin behar da, baina zelan egiten da aurrera. Beira, argi dagoena da, ezin gala bueltatu jare hil baino lehenoko puntu hortana. Eta esan deten bezala nire bihotza apurtuta dago ja betirako. Baina egia da, aurrera egin dezakezula, eta ilusio berriak euki, eta zergatik ez zoriontsu izan, bai.
nik uste guain zoriontsu izateko almen gehiago dakatela lehen baino. Ze asko ikasi dut bidian. Me han enseñado a mirar de frente, no echar los ojos cuando veo sufrimiento, cuando veo dolor, cuando veo enfermedad. Me han enseñado a empatizar, a ser capaz de ponerme en la piel de otro. Y me han enseñado a demostrar amor es algo bonito, que no te lo tienes que guardar, que no es algo ni vergonzante, ni algo que te tengas que guardar. Y a disfrutar de cada minuto como si no hubiera un mañana. Ospitalean, esaten zidanean, igo nire bera eta jolastuko dugu, abestuko dugu, eta saltoka ospitalekoaren gainean, eta ama atzetik. Baina, Iraia, Ibon, horrela ez, puskatuko duzue. Bueno, nik Joseba gogoratzen dut, bizitzaz betetako tipo bat. Osea, bizitzarekin lotzen dudan elementu bada. Eta horrek asko laguntzen dit. Naiz eta amaiera gero beste bat izan zen, eta horrek, osea, bizitzaz betetako mutiko bat zen Joseba. Eta da, neurri batean. Horako errealitatek hain bortitzak dira, ez deukiela izena. Anaia galdu dauen anaiari deitzeko, edo arrebari. Eta baita ez dago hitza deitzeko, guraso bat galdu dauenean seme bat, ez? Eta horregatik bai terapiara joan nintzen, esaten nuen dolua pasatu nahi dut, ez dudalako nahi izan arazori gero, hiru seme alaba honek ondo hezitu nahi ditut. Ez dolu bat txarto pasatzeak ekarri aldituen, depresio batetan erortzea, eta orduan ezagoz umeak zaintzen. Toma, todo tuyo. Toma. Todo. Hala. Jokin, zelako eguzkia poli. Arene. Sí, yo me acuerdo que cuando pensábamos en la despedida, que estábamos aquí reunidos, que vino esos Chus y de los de Ureseñac, y estaba el alcalde, y es como queríamos que fuera, ¿no? Nosotros sí, me acuerdo que decíamos que la despedida tenía que ser con alegría. Como había sido ella, una niña feliz, porque todo el mundo se acuerda de la sonrisa de Arene. Todo el mundo se acuerda de los ojos de Kepa y de la sonrisa de Arene. Todo el mundo, porque Kepa tenía unos ojos espectaculares. Esos eran, bueno, yo creo que ojos como esos no se van a volver a ver en la vida. Yo no he visto en la vida unos ojazos así. Y Arene la sonrisa. Arene la sonrisa. Bueno, cuando la sacaba. Bueno, a ver, era Sangroniz, ¿qué quieres? Nosotros lo llevamos en el Era gen. dura de pegar. Somos muy majos, pero Sí. cabezones. Sí. Somos así, ¿qué le vamos a hacer? Y esta era Sangroniz. No lo podía negar la chiquilla, era Sangroniz. Bueno, Cosas sí, como si te oye Arantxa dirá que no, pero bueno. Songs are like tattoos, you know I've been to see before. Ipini lore bat, ipini bere argazki bat, maixan, gabonetan, kandelak, osea, nahi dozuna, baina zerbait. Hey blue, there is a song for you, ink on a pen. Underneath the skin, an empty space to fill in. Zelan, egongo zarea, bere urtebetetze gunean, edo zure urtebetetze gunean, edo gabonetan, edo dena delakoa, zelan egongo zara ezer adierazi barik. Acid, booze and ass, needles, guns and grass, lots of laughs. Edo zen momentutan ametsak eukitzen dituzu pertsona horiekin, eta hori ez da, inolako, ez da ezerren seinale txarra, alderantziz. Everybody's saying that hell's the hippest way to go. Well, I don't think so, but I'm gonna take a look around at the blue. I love you. Eta gero lagunekin bai WhatsApp hori bidaldi dutzuna eta bar. Hortik aurrera, adizkidetasuna
handitu egiten da eta hobetu egiten da ikaragarri. Osea, ja, ikusten duzu benetan pertsona horrek merezi egiten da bala. Here is a shell for you. Inside you'll hear a sigh, a foggy lullaby. Jo, atzo amataz ametxe egin dut, baina oso lasai egon gara eta oso lasai esnatu naiz. Ez dut bizi izan angustiakin, hori da, dolua gainditzea. There is your song from